un camino. Ez dakit oso ondo nola hasi hau. Hainbeste gauza esan nahi dizkizut. Bai, orain txarte. Lasaitasuna arnasten den toki batetik hitz egiten dizut. Eguzkia leihotik sartu eta mundua ondo doala dirudien tokitik. Bizitza horrelako momentuz beteta dago. Itsasoak aspaldiko lagun bat bezala hartzen zaituenean. Besteekin barre egiteak zerbaiten zati sentiarazten zaituenean. Zoriontasuna ere bilatu egiten dela ikasiko duzu. Maitasuna hutsetik has daitekeela. Eta izarrei begiratzea ideia ona dela beti. Egun batean, atzera begiratuko duzu, eta ongi zer egin zenuen jakingo duzu. Eta gogoratzen duzunean, hortzaudela jakingo duzu, zure momenturik onenean. Rural Kutxan ere gure momenturik onenean gaude. Ez genuke historiorik izango gure bezerorik gabe. Beren egunerokoan laguntzeko gugan konfiantza duten pertsonak. Rural Kutxa, gure momentua, baita zurea ere.